German Farmazian. Azkena mesedez? Bai, hola, egun hon. Kaixo. Babitu, estula samurtzeko, sendatzeko zerbait behar dut. Eta zer notatzen zu, zer daukazu, ze estula da? Babitu, daukat estarriko mina, buruko mina, eta begieko mina, eta estula, eta doministikuak, eta mukiak, bai, gaizki. Pizka dena bat hartuta. Eta noiz hasi zinen alako sintomakin? Orain duela, bi egun. Bi egun bakarri. Eta sukarra baldaukazu? Sukarra? Bai, kalentura, kongestioa, berotasuna, hotzikara, notatzen aldezu? Ez dakit. Ez dakit sukarra... Ez du ematen, nik ondo zaude. Ez dago, bero, bueno, eta hau, grabea, hau, larria da. Ez lasai entzaitez, hoi badakizu, guen eguko prozeso katarralak die, eta hoi egun batzuk, eta segitu pasako zaizu. Ez nik eskatuta, duela egun batzuk ja hasi nintzen gaizki sentitzen. Ez, baina lasai entzaitez, emango izu zehose, sendatzeko, alibiatzeko, eta segitun pasako zaizu, horregatik lasai entzaitez. Ez nahaztu, orain dela eta duela esapideak. Duela 3 egun, edota orain dela 3 egun esango dugu, eta ez orain duela 3 egun. Eta orduan zer daukat? Katarroa daukazu, lasai entzaitez, da katarro arrunta da, normala. Arrunta? Bai. Ni katarro arrunta? Ni pertsona berezia naiz, ni algortakoa. Ni algortakoa. Konturatu nahi daiko berezia zehala, baino... Eta orduan, katarroa normala. Zure katarroa normala da. Agripe ez da izango, ez? Ez izana, lasai entzaitez, hoi beste sintoma batzu dauzka, eta ez, katarroa da, lasai entzaitez, katarro normala. Eta zer hartu behar dut orduan? Ez dula samurtzeko? Zango izkizu sobre batzuk, eta ikusiko zuze ondo. Oso ondo. Ba hemen daude, zure sobriak, eta ikusiko zu. Sobre hauek oso ondo jungo zaizkizu. Kenduko izu buruko kargazioi, estulantzako, orduan egunean 3 aldiz hartu behar dituzu. Bale, mila esker. Eta bide batez, igual, buruko minarentzako edo sukarra jaisteko, nok daki, igual gero sukarra etortzen da burura, eta orduan ez dakit horretarako beste botika... Sobren komposizioa denatako balia izu, eta kenduko izu buruko mina, kalentura dena kenduko izu. Helburua adierazteko, tzeko atzizkia erabiltzen dugu. Hala, farmaziara joandakoan, sukarra jaisteko botika, edota estula samurtzeko jarabea eskatuko ditugu. Lanera jutea normala. Bai, normal juntzaitez, alibiatuko izu, eta zaude prez... Lanera, zuk baja ez duzu ematen, ez? Zuk baja ez da... Gainaz, nire ustez ez dezu beharrik. Bazpa ere, zuk mugikorrarekin ugazabari esplikatu aliozu? Aizu, hoi ez da nire gauzaia, nik uste pixkan morroa botatzen naizeala. Botikan gogorarazi dugu, orain dela eta duela esapideak bata bestearekin ez direla nahastu behar. Beraz, esango dugu, orain dela 3 egun hasi nintzen mukiekin, edo duela 3 egun, eta kontrakoa. Adierazteko, 3 egun barru esapidea erabiliko dugu. Era berean, Germanek ez dula xamurtzeko xarabea eskatu du, edota sukarra jaisteko botika. Eta zuk badakizu, euskara ikasteko gauzarik onena, hitz egitea. Beraz badakizu, honekin, edo harekin, baina egin.